ez dago aktibatuta, ez? Zer? Minus, bai, maiuskula ez dago. Mantendu beharko duzu. Hori da, ba, ez. Ni... Listo. Badoa. Bueno, ba, esan duen hori ez da erabat egia, garai batean eman nuen robotikako ikastaro hori, baino aspaldi ez dudala ematen. Bai? Bai? Bai. Bale, ba, hoxe, informatikako irakaslea naiz, Informatika Fakultateko irakaslea Donostiko Informatika Fakultatean. Ez. A ver. Bai. Bai. Listo. Vale. Ba, orain bai. Orduan hori, Informatika Fakultateko irakaslea, eta horrelako saioetan, ba, normalean frikia, baina eske fakultatean ere frikia, nire ikerkuntza dedikatu diodalako hezkuntzari. Orduan, ba, han ere ez naiz informatikari arrunta, eta bueno, ba, horrelako kontuekin, hezkuntza munduan sartuta, nire tesia egin nuen informatikako arlo zehatz baten irakaskuntzan, goi mailan, unibertsitatean, baina tesia bukatu nuenean, ba, pixkat begiak zabaldu, ingurunean begiratu nuen, ikusi nuen nire semearen ordutegian bazegoela informatikarako saioren bat, eta galdetu egin nion, zer egiten duzu hor? Da, ba, beste ikasgaietako PowerPointak prestatu. Uf! Bale, horri izan zen temblekea sartu zitzaidan, esan nola da posible, gaur egun oraindik horrela egotea, eta orduan hasi nintzen, ba, pixkat gehiago sartzen informatikaren irakaskuntzan, baino B mailatan. Orduan, pixkat jorratzen hasi, ikusi nuen, ba, mundu osoan zehar, kriston mugimendua dagoela, zergatik, ba, garrantzitsua da lehen hezkuntzatik informatika teknologia gisa lantzea, ez bakarrik, barkatu, zientzia gisa, ez bakarrik teknologia gisa, izan ere tresna bat da, oso ongi, baino garrantzitsua da tresna horrek nola funtzionatzen duen jakitea. Bai, tresnak eta Googleek eskaintzen dizkigun tresna guzti horiek eta gaur pixkat kritiko ibiliko naiz. Oso tresna onak dira, oso baliagarriak dira egunero egiten ditugun lanerako, ikusi duzuen bezala nik neuk badaukat Gmaileko kontua eta gauzak egiten ditut Googleen tresnekin, baino kritiko izaten ere jakin behar dugu eta pentsatzen dut hemen zaudeteno behintzat badakizuela ez dala egia Googleen tresnak doainik direla. Bale? Google ez da forratu tresnak doainik emanez, eta danak ematen ditu doainik, ez dauka ezer kobratzen duena. Baino zerbait badago horratzean, bai? Gure datu pertsonalak harutza doaz. Eta, bueno, neri esan diatenez, ez dut gehiegi ezagutzen zein dan Googleen tratua eskolekin, eta esplikatu didatenez, eskoletan ez dituzte jasotzen umeen datuak, umeen erabilera datuak, eta baino umeak ja sartuta daude tresna hoien erabileran. Lehengo egunean poster bat prestatzen ari nintzen beste kongresu baterako,
Eta alaba etorri zitzaidan atzetik eta han neukan grafika bat. Eta sentzian, ama, hori Drive-ekin egin duzula. Ez. Ez dut Drive-ekin egin, hori kalkulo horri batekin egin dut, izaro. Noski, jakin behar da, zer erabiltzen dugun, eta kritiko izaten jakin behar dugu, eta kritiko izan alizateko jakin behar dugu zertaz ari garen eta zerekin ari garen. Horregatik aterasan proiektu hau. Jolasmatika proiektu honetan, egiten duguna da informatika zientzia gisa irakatsi. Unibertsitateko ikasleak joaten dira DBH-era irakastera, eta DBH-eko ikasle horiek jaso dutena irakasten dute aldi berean lehen hezkuntzan. Modelo hau, ba, hemen ikusi dugun bezala, polita da, elkartzea ikasketa maila desberdinak, oso onuragarria da gainera ikasleentzako, eta iruditu zitzaigun, ba, esperientzia polita izan zitekela, ikustea nola gure ikasleek beraiek prestatzen dituzten klase horiek, nola pentsatu behar duten, beraiek ikasi duten horrengan, eta nola zabaldu beste ikaslei, hori guztia prestatu behar dute, horrela beste zeharkako gaitasun batzuk ere lantzen dira, agian karreran ez ditugunak horren beste lantzen, eta aldi berean zientzia hori zabaltzeko kapazitatea ematen dugu. Orduan, orain azalduko dizudana da, hola, argazkien bidez pixkat nola landu dugun proiektu hau, eta gero hitz egingo dut pixkat gehiago beste kontu batzuetaz. Bale, hemen daukagu lehenengo aurkezpena egin genuenean, proiektu interesgarria iruditzen zaigu, eta pentsatu genuen interesgarria zala pixkat prentsan zabaltzea, prentsaurreko bat egin genuen, eta hor jarri ditudanak badira institutuan bertan, DBH-eko zentro horretan, community manager aukerazko ikasgaian zabaldu zituzten berriak. Ez? Ikasi interesatu zitzaizkidan gehiago horiek, benetako prentsan zabaldu zirenak baino. Ikerketa lan bat da, ez da bakarrik proiektu bat aurrera ematen dana eta esperientzia moduan landuko duguna. Hori guztia bai, baino ikerketa lan bat da, eta aztertu nahi dugu ongi zer dan, gu informatikari bezala pedagogo batekin lan egiten dugu ere, baino jakin nahi dugu zer irakatsi dezakegun maila bakoitzean. Zeren ez da berdina egotea DBH-eko laugarren mailan, LH-eko seigarren mailan, edo LH-eko bigarren mailan. Proiektu honen helburua da zabaltzea, ez ematea informatika bakarrik maila horietan, baizik eta besteetan ere, baina horretarako jakin behar dugu, zabaltzen edo irakatsi nahi ditugun kontzeptu horietatik, zeintzuk dihoazen ongi zen mailatan. Orduan, lehenengo gauza, egin genuen inkesta bat, lehenengo saioan, ikusteko ze jarrera duten ikasle hauek informatikarekiko. Irudietan ikusten dira, DBH-eko ikasleak lehen hezkuntzako hainbat taldetan inkesta egiten ari ziren bitartean eta. Hemen dauzkagu inkestaren lehenengo emaitzak, oraindik proiektua bukatu gabe dago eta ez daukagu datu zehatzik, baino ikus dezakegu oro har ikasleei informatika gustatzen zaiela, etzaiela aspergarria iruditzen. Beraiek pentsatzen dute badaukatela gaitasuna informatika ikasteko, eskerrak, baino ikasi nahi duten ja ez daukatea inargi. Bale, hor ikusten dugu gutxi gora bera erdiak, hau egin genuen Likert eskala batean, batetik bostera, orduan topea izango litzateke bosta. Eta hor 2,49, erdi-erdian gaude, bale. Gero aztertu genituen pixkat diferentziak. Lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzaren artean dauden diferentziak. Eta ikusi genuen, eta egia esan espero genuen, lehen hezkuntzakoen jarrera dexente hobeagoa da DBH-ekoena baino. Ikusten dugu, gizartean informatikak daukan friki itxura hori eta baiat DBH-en eragin gehiago egin du, eta jasotzen ditugun datuak ikusten duzuen bezala
hasieran dauzkazue DBH-koak eta ondoren lehen hezkuntzakoak. Lehen hezkuntzakoak beti altuxiagoak dira. Eta lehen hezkuntzakoek bai gehiago pentsatzen dute informatikari baten lan nagusienetako bat problemak ebaztea dela, talde lanerako gaitasuna behar dela, ez dituzte ikusten enpoioi gisa, DBH-en ja bai enpoioi zea hori pixka eta handiagoa da. Pentsaera matematikoa behar dela ere ikusten dute gehiago lehen hezkuntzan DBH-en baino. Askotan pentsatu dezakegu hori alderantziz izan beharko lukela, ez? Baino ez. Lan ordu asko pasa behar dituztela, hau bai alderantzizkoa da, lehen hezkuntzakoek pentsatzen dute informatikariak gaudela denbora guztian hor jotake lanean. Dibertigarriagoa da lehen hezkuntzakoentzat, lehen hezkuntzakoek ere pentsatzen dute gehiago irabazten dugula, baina oro har ikusten da ba nahiko gustoko dutela. Lehen hezkuntzakoek gustokoago. Ta gero egin genuen konparaketa bat neska eta mutilen artean eta ikusten dugu badagola bakarrik iten bi desberdintasun nabarmena erakusten duena eta da informatikari izan nahi edo informatika ikasi nahi. Eta hemen ikusten dugu ba benetan ja fakultatean argi geratzen zaigun zerbait, ez? Neskek ez dute gerturatu nahi informatikara. Horregatik hori da beste arrazoietako bat pentsatzen duguna garrantzitsua dela horrelako zerbait egitea lehen hezkuntzatik ba ikus dezaten benetan informatika zer den, zer jasoko duten unibertsitatean, noski maila apalagoan, baino benetako informatika zer dan barneratu dezaten. Bigarren saioan Bebrasekin aritu ginen. Bebras da proiektu bat erakusten duena ze lotura dagoen bizitza errealeko ekintzen artean eta informatikaren artean. Hemen zaila izango da irakurtzea, baina bueno, hemen jartzen duen ariketatxo honetan edo planteatzen dena da badaukagula alde batean saski bat sagarrez beteak, orduan hartzen dugu sagar bat, hartzen dugu urrengo sagarra, sagar hori txikiagoa baldin bada, biak konparatuta botako dugu ondoko saskira eta horrela denbora guztian. Orduan, esan behar dutena da bukaeran zein izango den mai gainean geratuko zaien sagarra. Azken batean bilaketa algoritmo bat da hor aurkezten dana. Orduan bigarren saioan egin genuena izan zen beraiek egin zituzten ariketa horiek beren kabuz eta bukaeran komentatu egin genien, ba, zeintzuk diren, ze lotura dagoen, bertan egin dituzten ariketa horiek eta informatikaren artean. Horrela asmoa honekin zen pixkat gusanilloa sortzea edo jakin mina, ez? Gero ia sartu ginen zenbaketa bitarrarekin. Zenbaketa bitarra, bueno, bakizue, konputagailuetan bakarrik zerokoak eta batekoak gordetzen dira, orduan informatikari batentzat zenbaketa bitarra da gauzarik garrantzitsuena. Baina ikusiko dugu ez dela bakarrik guretzat, bale? Beste gauza asko daude horratzean. Orduan, zenbaketa bitarra aurkezteko proposatu genien lehenengo gauza izan zen magia joko bat. Eta magia joko hori ba, egin dezakegu hemen txebertan. Bale? Zurekin egingo dut zeren hola publiko oso zabala da. Pentsatu zenbaki bat. Bale? Eta orain esaidazu kuadro horretan dagoen edo ez. Ez dago. Horretan? Ez. Horre, ez dizut esan. 0 eta 31 bitarteko zenbaki bat izan behar du. 0 eta 31 bitartean. Bale, hor? Ez. Hor? Ez. Hor? Ez, orduan 0 da. Bueno, jolastxero bat, baino asmatu dezakezue zer daukan zer ikusirik honek bitarrarekin? Hoietako kuadro bakoitzean daude, bueno, 0 eta 31 bitarteko zenbakiak, hoiek kontatu daitezke 5 digitorekin. Bale, orduan, hoietako kuadro bakoitzean daude digito hoietako batean batekoa daukaten zenbakiak. Bale, beraz,
bakoiti, zenbaki bakoiti guztiak agertzen dira hemen, zeren zenbaki bakoiti guztiak pisu txikieneko bitean batekoa daukate. Gero ja hortikan aurrera pixkat komplikatu egiten da, bale? Baino bit bakoitzean... Bale. Honekin. Bale. Bit bakoitzean batekoa daukatenak daude horietako bakoitzean. Eta goiko ezkerreko iskinean dagoen zenbakia da txikiena zenbaki bit hori batera daukana. Orduan, esaten diazuenean ze kuadrotan dauden, zenbaki horren batuketa eginez, lortzen dut jakitea zein dan pentsatu duzuen zenbakia. Vale. Magia, ba ez da hainbesteko magia, baino kontua da zenbaki bitarrak daudela horren atzean. Gero zenbaki bitarrakin aritu ginen jolasean, karta batzuk, puntuekin, esan ez ba hori, maila bakoitzean zer kontatu behar dugun. Azken batean bitarra da hamartarraren berdina, baino ber. Amar egin ez, amar ber, bi edo berriro edo berlau egin beharrean egiten dugu bi, ber, bi, ber, amar. Orduan, hor aritu ziren kartekin eta erakutsi genizkien jokutxo batzuk bagero bitarra etxean landu nahi baldin bazuten lantzeko. Urrengo saioan landu genuen datuak nola gordetzen diren konputagailuan, bai? Zenbakiak bakarrik baldin baditugu, bitar soilean gorde ditzakegu datu horiek konputagailuan. Baina konputagailuek ez dituzte bakarrik zenbakiak gordetzen, bai hori badakigu, gordetzen dituzte argazkiak, bideoak, datu pila bat, letrak. Bueno, ba hori guztia ikusi genuen azken batean bitarraren kombinazioen bidez egiten dela. Eta horretarako ikusi genuen ba, argazki bat, nola pixelizatu daitekeen eta nola ba, beltzez edo txuriz dagoen bit bakoitza, bateko edo zerokoarekin gorde daitekeen. Beste jokutxo bat egin genuen ere paritate bita lantzen duena, paritate bita da adierazten diguna momentu batean, datu batean akats bat egondan edo ez. Orduan horrelako gauzak ikusten egon gara. Eta hemen ja sartzen gara pixkat bideratuta programazioruntz. Hemen horri honetan ikusten diren aginduak erabili behar zituzten dorre zehatz bat eraikitzeko. Dorrea eraikitzen zen plastikozko basoekin, orduan ba zeukaten paperean, ikasle batzuk zeukaten paperean ze dorre eraiki behar zen, beraiek egin behar zuten programatxoa geziekin, eta orduan gero robota zen ikasleak eraiki egin behar zuen dorrea. Eta hori sartzen dugu algoritmoaren kontzeptua. Eta hurrengo saioan aritu ginen kartekin bilaketa eta ordenazio algoritmoen kontzeptua lantzen. Noski bilaketa bat egitea asko zerrexagoa da datuak ordenatuta baldin badaude. Orduan komentatu genien, aber ordenazio algoritmo bat nola izan zitekeen. Eta hor daukazuena da, ba, ikasle batzuk, lehen hezkuntzako ikasle batzuk idatzi zuten algoritmoa. Aurrena konparatzen ditugu eskibitako bikartak, eskubitako bikartak, konparatu bikartak, ordenatuta badaude horrela utzi, ordenatuta ez badaude bikartak trukatu. Pauso bat eman eskubitara, eta hurrengo bikartak konparatu, ordenatuta badaude horrela utzi, ez badaude ordenatuta, trukatu. Eta horrela pausoak, behin eta berriz, bakarta guztiak ikusi arte. Ikusten dugu, bueno, egia esan erantzun guztiak ez ziren hain zuzenak, hau oso politia geratu zen eta adibide bezala zoragarri geratzen zitzaidan da horregatik jarri dut. Baina, bueno, hori ikaste... Bost, bale, ikusten dugu ja... Lau, minutu. Bale. Bale, gero beste gauza bat garrantzitsua proiektu honetan da gauzak egin ditzakegula, bale? Esan dizuedan bezala hasieratik ez gure buruan dago ikasleek ez dutela zertan beti erabili behar besteek egin dutena, bai? Orain arte
erakusten dizkiguten tresna guzti horietan, eginda dagoen zerbait erabiltzen ari dira. Eta gure kasuan, ba, ezin genuen ez, hiru geletako berriz ere gaude sarearen kontuarekin, ezin genituen ez hiru geletako ordenagailu guztiak sarean konektatu aldi berean, egin genuen azan programazioa irakasteko erabiltzen den tresna hori fisiko bihurtu. Orduan piezak egin genituen, eta ja, kode hor, tresna horren ariketak eraman genituen piezetara, eta horrela beraiek blokeekin fisikoki eraikitzen dute programa. Oso gustora ibili ziren honekin, baina azkenean nik nahi nizuena erakutsi, eta bueno, Googleen kongresu batean bagaudenez, Googleeko tresnak aurkezten direnak, hemen daukazue Blockly. Blockly da kode hor programatzen ikasteko tresna horren oinarria. Orduan, kode horren aurkitzen ditugunak dira ariketa oso bideratuak, hoiekin primeran ikasten dira programazioaren oinarrizko kontzeptuak, baino Blockly ematen digu aukera beste zerbait pixkat zabalagoa egiteko, ez hain bideratua, ez? Behin kode horrekin ikasi dugula programazioaren oinarriak zeintzuk diren, joan gaitezke Blocklyra eta hemen programa bat eraiki pixkat sakonagoa, ez? Hemen adibidez, hemen daukazuen kode hau da biderketa egiten duen programa bat. Azken batean biderketa denok dakigu da batuketaren errepikapena, bale? Orduan hor sartzen ditugu errepikapen blokeak, baldintzazko blokeak, jakiteko iritsi garen bukaerara edo ez, eta hau martxan ikus dezakegu. Baina honek beste tresna potenteago bat ematen digu, blokeez gain erakusten digu kodea testuan. Hainbat hizkuntzatan, JavaScript, Python, PHP, Lua, Dart. Orduan, lenguaia, osea, ja ikus dezakegu bloketik benetazko programazio lenguai batera nola pasatzen garen. Eta gero badaude tresnak ere interneten, ba, bertan probatu dezakeguna. Hemen sartzen baldin badugu, Blocklyk eman digun Pythoneko kode hori ikus dezakegu aginduz nola dijoan esekutatzen. Ez daukat denborarik hori dana erakusteko, baina bueno. Eta azkeneko hau bai erakutsi nahi nizuen, da proiektu honetan parte hartu dugun guztion irudia, bai, Tolosako Horixe eskola eta guraso elkartea, Samaniego eskola eta guraso elkartea, eta UPV-ko informatika fakultatea. Ikusten duzuenez, dana eskola publikoa da, eta punto nire ustez garrantzitsua. Bai, informatikaren ikaskuntza egon behar du guztion eskura. Eskerrik asko Edurne. Dena dela, Edurne eta besteok ere egongo gara, ez dakizu Edur arte, edo zein momentutan berarekin joan zaitezke hitz egitera eta berak egingo diguzu